Bale, eta orduan ikasketak nola, arkitektura eta gauza zientifiko horietatik aldendu zinen, eta ikasi zenun zerbait ikusentzunezkoekin edo zinemagintzarekin zer ikusia zeukana? Bai, nik ikusentzunezkoak ikasi nituen. Hori, banekielako nahi nuen zer alde batetik narratibarekin zer ikusia zeukana, historioa kontatzearekin, eta aldi berean nahi nuen plastikotasunarekin harremana zeukan zerbait, eta bisuala zen zerbait ikastea. Asko gustatzen zitzaidalako baita ere oso sensibilidade handia neukalako hori ikusizkoa zan guztiarekin. Eta oso ondo jakin gabe zertan ikusentzunezko komunikazioa, eta agian oso telebista zalea edo irratizalea edo komunikabide zalea izan gabe, baina hori aukeratu nuen. Hor sartu zinen. Bale. Eta burura etortzen zait, ez zitzaizu okurritu edo iruditu arte ederrak edo horrelako zerbait egitea? Esan didazunagatik zer ikusi gehiago dauka horrekin, ez? Izan zen beste aukeretako bat, oso nabarmena gainera, eta hor zalantzan egon nintzen, baina egia da, nahi nula hitzarekin zer ikusia zuen zerbait egitea, eta iruditzen zitzaia arte ederretan dimensio hori galdu egingo zela. Eta bai ematen zidala hori irudiarekin lan egiteko aukera, baina iruditzen zitzaidan pixkatan kamotz geratuko zala historia kontatzearen parte hori, eta asko gustatzen zitzaidan gainera idaztea, eta, iruditzen zitzaidan ikusentzunezko komunikazioak bi alderdi horiek eskaintzen zizkidala. Eta hola. Eta hortik, lehenengo kortoak egitera, edo nola izan zen, bukatu zenituen ikasketak, gero osatu zenuen formakuntza beste nun baiten, edo zuzenean hasi zinen kortoak egiten, edo sartu zinen pelikulak egitera, ez dakit laguntzailea bezala, beste lagun bezala, edo nola izan zen hori? Karreran, nik ikasi nuen Bartzelonan, Pompeu Fabra Unibertsitatean. Eta garai hartan bazuen dokumentalgintza programa oso fuerte bat. Eta jada hilda zegoen Jakin Jorda, baina irakasle bezala aritutakoa zen, eta eskola sortu zuenan, eta garai hartan bazeuden bazakit Isaki Lakuesta, En Construcción egin zuten Pompeu Fabrako ikasleekin batera. Eta orduan, batean, unibertsitatean zine dokumentala deskubritu nuen. Nik hemen nera bezaroan ez nuen horren beste aukera izan hori dokumentalak ikusteko, oso dokumentalgintza kultura pobrean eukan, egia dalako gero ez daudela, eta garai hartan are gutxiago aukerak ez diala asko agian dokumentalak ikusteko zine aretoetan edo inkluso telebistan, ez? Eta batean hor mundu bat ireki zitzaidan. Eta ja karrera egiten ari nintzala, lehenengo korto batzuk egin nituen, dokumentalak, arrantzale batzuekin junginan korto bat filmatzera. Hori hemen? Eta hemen, bai, Hondarribin, Hondarribiko barku batean, atea ginen berdelaren arrantza filmatzera. Eta ja hor ulertu nuen aukera asko zeudela. Ez fikzioan, batean ezakit, esperimentatzeko, gauzak probatzeko, eta baitaren nire kabuz, karreran deskubritu nuen beste gauza bat, izan zen zine tradizionalaren jerarkia fuerte horrek ikaratu egiten nindula, ez neukala oraindikan ez gaitasunik, ez gogorik, ez niregan konfiantza nahikoa, talde handi bat zuzentzeko. Eta batean ikusi nuen hor, dokumentalean... Talde txiki bat, eta inkluso zu bakarrik. Nik bakarrik, alnuera batean, irudiekin lan egiten hasi, eta eskuak zikindu nola bait, eta gauza kontatu, hori antolakuntza handi batean sartu gabe. Eta karrera bukatuta, gainera, iruditu zitzaidan, jaso nuen zine formakuntza, pixka tradizionala zala, filmaketa eta pelikula egiteko prozesua pentsatze aldera. Eta horregatik junetzan arte ederretako fakultatera, karrera ez nuen egin, baina bai master bat... Ez nekien, galdetu dizut horrela... Sorkuntza eta ikerketa artean ditzen zen master bat, hemen EHUn, eta orduan horrekin pixka bat
osatu nuen formakuntza, eta baita ere, borobildu zenuen hori. eta hor bai deskubritu nituen gainera, are gehiago sakondu nuen, norberak kamera hartu eta gauzak probatzearen alderdi horretan, pilo bat, gainera kontzeptzioa erabat ezberdina dalako, gauza bat da, hori komunikazio eskola batetako zinegilearen figura ulertzeko modua, eta bestalde artistaren figura ulertzen den modua arte ederretako fakultate batean. Eta batean hor, banituen ja modu asko eta erreferentzia asko lan egiten hasten. Bale, pues oso ondo, lotuko dut urrengo galderarekin, dela, ze erreferenteak dituzun, ze figura eredu bezala, ze filmak, ez dut galdetuko ohiko galdera dezein den zure pelikularik maitatuena edo kutxunena, baina bai, ze referente, igual autore edo ze nundikan edan duzu zure zinema egiteko? Esango nizuke alde batetik, hori unibertsitatean jaso nuen formakuntza dokumentalgintzari lotuta eta adibidez Bartzelonako zine dokumental berriaren eskola horrekin lotuta, baina baita ere dokumental, historikoki garrantzitsuak diren dokumentalgileak, igual zait Weissmanetik, edo bai, ezakit, hor formakuntza guzti hori, eta zinearen historiak ere, niretzako begirada zabaldu zidan asko, Eta alde batetik horrek pisu handia izan zuen. Gero bestalde, esaten nizun moduan, arte ederretako fakultatean, batean askoz jarrera punkiagoa edo zeukaten, eta beste hor baita ere, beste referente batzuk deskubritzen hasi nintzen, baita ere gaur egun oraindik aktibo dauden artistenak, Maria Cañas adibidez, dokumentalgilea da, baina arte ederretetik dator, eta nik uste nire jarrera zinearekiko pixkat horrekin identifikatuta ikusten nuela garai horretan batez ere, ez? Eta gero ezakit oso zaila da esatea, niretzako ere literatura beti da iturri oso garrantzitsua, eta esango nuke orain esango balidate. Hemendik aurrera sortzen jarraitzeko aukeratu beharko duzu, edo pelikula gehiago ikusi, edo liburu gehiago irakurri. Zerk eragingo lizuke gehiago, uste dut, irakurtzeari uzteak askoz kalde handiagoa egingo lidakela. Hainbatean ezakit... Zure iturria da naturri nagusia literaturatik dator. Esango nuke, ez dakit oso ondo zein den arrazoia, baina beti horrek pizten dizkit, ez dakit, ideia, berriak. Eta agian ideia berri horiek eramaten daute formalki eta visualki esperimentuak egitera, baina askotan kontzeptua... Gai hori jorratu duzu zure azkenengo pelikulan, ez? Bai, asko. Horri buruz dijoa, ez? Bai, eta niretzako azkenean hori, bai literaturak eta bai zineak irudimenarekin, ez? Dauka harremana eta azken finean dia, ez dakit, txampon baten bi aldeak bezala, ez? Nola bait. Irudikatzen duzula, eta bestea, tortzen da emana, baita ere kasu askotan, osatzen duzu zure irudimenarekin, ere, ez edo borobiltzen duzu. Eitzei, nahi badezu izango zure kortoetaz, eta nola izan den zure evoluzioa, baina goazen ere, pizkat azpimarratzera zure a los libros de las mujeres kanto horri buruz, oso beti egin dituzu gauza nahiko autobiografikoak edo zure bizitzarekin zerikusia daukanak, ez? Bai, beti... Pentsatzen dut, egin batean, beti zure inguruak bultzatzen zaitula, ez? Egiten dituzun proiektuak egitera, nola edo ala. Eta niretzako bai, agian baita ere, lehen esaten nuen jarrera autonomo edo autogestionatu edo ez dakit nola esan, askotan a los libros y a las mujeres kanto hori buruz hitz egiten dudanean artisautza lan bat dela esaten dut, ez? Eta uste dut hori, hasieratik asko ikaratzen nindula zine ikasi nunean, edo ikusentzunezkoak ikasi nitunean, hori, pelikulak modu industrial batean egiteko aukerak asko ikaratzen ninduen. Orduan, pentsatzen dut ere horrekin lotuta beti jo dudala asko
gertuko elementuekin eta ahalik eta modu simpleenean lan egiten, ez? Eta orduan kasu horretan zure familia edo zure bizitzatik, ez? Zure bizitzako materialak aprobetxatzea, naturala suertatzen da nolabait. Eta bai, gainera ez dakit, askotan filmatzeko badakazu eta ez duzu diru laguntzei eta sistema burokratikoari itxoiteko gogorik, ez? Eta horretagarako ere dirurik ez badezu eta ez badezu makinaria hori martxan jarri nahi, azkenean faboreak eskatu behar dizkiozu familiari, ingurukoi, jarri hemen, lagunduko diazu hau filmatzen, Eta uste pixka bat hortik ere badatorrela, Eta gero, beti izan dut kuriosidade handia familiko kontuekin ere. Beti galdezka da bien, alaba, iloba, biloba. Aizu, eta hori nola izan zan, eta zu txikia zinean, eta ni txikia nintzanean, eta nola zan kontu hori behin esan zenidana. Eta hortik, hori islada dauka pelikulan ere, ez? Eta aurreko pelikuletan ere bai, igual ez hain gauza familiarra, baina beti izan duzu lagunekin edo burura tortzen zait bideokorrespondentziari buruzko korto hori. Edo Ankora Lutxole, horrazartzen da nere amona, eta Niko lagun baten, kuadriako baten alaba txikia, txikia ezia, Iako eskortu da. Ia nerabea da. Baina bai, esango nuke ere niretzako beti zineak baduela magia edo gaitasun moduko bat bizitzaren edertasuna gordetzeko, ez? Eta maiteak zaizkizunak edo zaizkizun gauzak edo zaizkizun paisaiak gordetzeko eta mantentzeko. Bai, harribitxi horiek edo altxortxo horiek denboran zehar gordetzeko. Baita ere, badaude korronte bat egiten, sorkuntza terapeutiko bezala, ikusentzunezkoa, barruko edo familiako hor ataskatuta dauden gauzak, gauzei buruz hausnarketak egiteko edo deskorapilatzeko. Hor ere korronte badago hildo interesgarria. Bai, esango nuke nire lanetan ez dudala bide hori asko jarraitu. Saia da batzutan tokatzen zaizula galdera desororosoak egitea, baina saiatzen naiz gehiegi sartzen, bide horietatik, arrazoi moralengatik, baizik eta igual nire izaeragatik kostatzen zaidalako agian gogorra egiten zaidalako, ez? Baina bai, niretzako da, Los libros y las mujeres kantorekin ere, ez? Kanto hitza jarri nuen izenburuan eta gustatzen zaidalako niretzako azkenean zinea askotan, hori bizitzari kantu bat da, ez? Eta edo kantu bat izan daiteke, eta zinearen dimentsio hori asko gustatzen zait. Zer esango zenuke izan dela zure xumetasun horren barruan, baina zure erronka handiena, odo zailena, edo genditu behar izan duzun oztoporik handiena? Galdera ona. Beti egiten dugu. Asko okurritzen zaizkit, ezakit. Alde batetik esango nuke oso gogorra egiten zaidala. Nire proiektuetan beti badago ez jakintasun dimentsio handi bat, ez. Hasten naizenean lanean askotan ez dakit zeraterako da, nik neuk ez dakit azaltzen zertan datzan proiektua, intuizioa dakazulako, baina dokumentalen edertasuna da hori, ez? Batzutan, gauza zustekoan agertzen dira, eta beti esaten da, ez? Bukatzen dela montaje mailan. Montatu artez
izan ditzazkezu piezak, baina gainera piezak horrela, de repente ateratzen direla, ez? Bai, eta horri ere nik uste gaitzen zaio, adibidez, a los libros y a las mujeres kantorekin, nik neuzkan gertuko pertsona batzuk, banekienak karisma daukatela, osea, ni liluratzen nautena, eta batean ikuslea ere liluratuko zutenaren intuizioa neukan, banekien umorea egongo zala, banekien ez dakit, bai nolabait bizitza plasmatuta geratuko zala, osea, banekien hori guztia, baina ez nekin ze modutan. Eta, klaro, oso komplikatua da norbaiti saltzea edo esplikatzea, ingo dezula oso pelikula divertigarria eta bizitzaz beteta, liburuei buruz izango dizuten bost emakume, adin bateko bost emakumerekin. Eta orduan, eta nik neuk ere ez nekien, intuizioan ekan, baina esaten pues igual sale un rollo, ez? Edo igual aterako da gauza bat oso pedantea dana, ez? Eta orduan, pelikula egiteko prozesu horretan, proiektua altxatzen saiatzea eta jendea implikatzea proiektuan jakin gabe, ez? Oso ondo nora zoazen, eta gero behin aurrekontua ematen dizutenean, ez dakit hori okerragoa dan edo hobeagoa da, ja diru laguntza ematen dizutenean, eta esaten duzu, bale, orain egin behar dut, baina nik nuk ere ez dakit zer egin behar dudan. Nik uste beldur hori, bai izan dela, beldur hori gainditzea izan dela beti erronka handi bat, eta oraindik bada, ez? Beti proiektu berri bat hasten dudanean, beti zulo bat irekitzen da nire aurrean, eta batez ere nik uste oso asko kostatzen zaidala, hori protagonistak dienekin, euren denbora ematen dizuten pertsona horiekin, edo ekoiztetxearekin, edo proiektuan implikatzen diren beste profesionalekin, nora eztean jutearen beldur hori, ez, eta pentsatzea, igual jende guztionek dedikatu dio ez dakitzen bat denbora, edo gastatu dugu ez dakitzen bat diru, eta igual aterako da... Ja. Eta uste hori, bai, hori izan dela... Baina orain arte ez da gertatu. Bueno, badira ondo ateratzen ez dian pelikulak ere, eta hor geratzen dian. Bai, bueno, hori gertatzen da, baina, bueno, gutxitan. Eta bueno, eta zeinek erabakitzen du proiektu fallidoa dela, ez? Ezin duzu montatu, nik ezagutzen dut, bat baino gehiago, proiektu bat baino gehiago, eta sortzaile bat baino gehiago, daukala hor kajoi batean, ez dakit zenbat diru kostatu zaion pelikula bat, eta hor, disko gor batzutan kajoi batean sartuta, eta... Ezin da, ezin du berak. Ezin du, ez dakit, baina, bueno, ez dakit, igual beste bati ematen badiazu, edo zure kasuan kagau fikzioak ziren, baina dokumentalen kasuan, inoiz ez dakizu, igual hori grabatu duzun eta erabili ez duzuna proiektu honetan urrengo batean, nola, azkenean gaiak beti lotura bat daukaten ez, eta hori, ez, artxibo personal bat bezala osatzen juten zera. Bueno. Eta zure Larrotxenerekiko harremana, nola hasi zinen? Karo, zu hasi zinen hemen ikasle bezala. Eta orain irakasle izatera, eta ez dakit aurretik konti da, benetan pista pixka galduta daukat. Esango nuke, eske ez naiz gogoratzen. Esango nuke, hemen egin nuen lehenengo ikastaroa izan zala Angel Aldarondorekin. Bideoklipen inguruan eman zuen ikastaro bat. Gogoratzen naiz, Jojo Basmatirekin egin genula bideoklip bat, etorri zala Angelek ekarrizun eta zer grabatu genuen. Baina duela urte mordo bat, ez nuke jakingo esaten ze urte zan ere, igual 2012 ezakit, duela urte asko. Eta, bueno, niri pasatu zitzaidan kanpoan ikasi nuenez, Bartzelonan ikasketak bukatu eta berehala itzuli nintzen, eta hemen ez nuen inor ezagutzen. Ez neukan inor inguruan, hori, zer grabatu nahi banuen laguntza eskatzeko. Eta orduan, bueno, hasi nintzen etortzen egin nuen ikastaro hori, eta gero esango nuke dokumentalgintzakoa egin nuela. Hori, gaztetxoan nintzanean, dokumentalgintzakoa... Ni hori mendik nengoen, 2014 amalau izango nuke. Amalau, igual. Eta, bueno, izan zen alde
batetik modu bat, hori hemen jendea ezagutzeko. Eta kastaro hori Jorge Gilek eta Jon Garañok ematen zuten. Eta orain kontatuko dut pixkat ikaste, oso oroitzapen ona dakat. Eta bai, alde batetik hori, eta bestetik azken finean nik ikusentzunezko komunikazio ikasi nuen, osea ez nuen ez da ere zinema bere horretan ikasi. Orduan, bueno, hona etortze ere bazan modu bat ikasten jarraitzeko, eta gero egia da zinearekin ez ezula sekula bukatzen ikasten, ez da formakuntza bat beti etengabekoa dena. Eta orduan, bueno, hori bazen modu bat pixkat hemen hori kontaktuak egiteko eta bestalde ikasten jarraitzeko. Eta hori egin nuen bideoklipena eta gero dokumentalgintzakoa. Eta hori oso oroitzapen ona dakat, ikastaro horrena. Garai hartan ez zian horren famatuak, Moriartyak, baina bazian bazuten ja esperientzia. Bai, ja garai hartan Lucio eta 80 egunean egin ez zeukaten. Bai, eta Loreak igual. Loreak nik uste beranduago egin zutela, baina bueno, bazian. Eta naiz eta nik hori lehen esaten nuen moduan ja karreran dokumental asko ikusi nituen eta bueno, alde horretatik, osea, banuen base pixka bat, baina oso ikastaro trinko bat izan zen, bueno, igual hola pixkat banatuta, baina oso intensoa eta bueno, ordu batzuk sartu genituen eta alderdi praktikoa beti unibertsitatera juten zeanean zine eskola batera jun ordez askotan parte teorikoa asko lantzen duzu, baina praktikoa agian hanka motzago geratzen da. Eta izaten ikastaro bat oso ondo prestatuta zegoena, bai teorikoki, baina parte praktikoa oso ona izan zen. Eta benetan, eta baita ere, eman ziguten teoria horretan ere klabe praktiko asko, ikusten zen praktika handia zekatela dokumentalgintzakin. Eta emaitzak izugarriak izaten ziren. Bai. Hor dokumental sorta bat izan genuen ikasturte hartan, Kartastrala. Bikaina, Kartastrala, beste. Bai. Kartastrala, gero zuenak, autobusarena, supermerkatuarena, nola esaten da? Zentzuak nahazten duen sinestesika zen neska horrena, eta beste baten bat, bai. Oso usta polita izan zen. Eta horrek esan edo ikastaroan hilandu zen utela gauzak oso ondo. Bai, eta goratzen naiz hori klabe asko ematen zizkutela baita ere, nola pentsatu proiektua, nola idatzi, nola azaldu idatziz dokumental bat, oso ondo egon zen. Oso ondo. Eta ikaslea izatera, zuk hemen ja eman dituzu ikastaro batzuk, ez? Bai, eman ditut bi. Bi edo hiru? Batetzan atera. Bale. Joe, urte bete egin duzu ikastaroa, Bai, gogoratzen naiz, egin zenula bat... Zinema berriak. Zinema berriak, egia da. Ez dakit ze urtetan eman nuen. Eta zan ikastaro bat ematen zuena Koldo Almandozen. Hori, Koldo Almandozekin batera. Baina ez du berarekin eman nuen, berak zeukan errodajeren bat edo, eta urte batean ezin izan zuen. Eta eman nuen nik, zinema berriak. Eta horren urtean, proposatu genuen elkarrekin egitea ikastaroa. Eta horretan ezan atera taldea. Horregatik nahaztutan. Hala ere, zinema berriak Koldo Almandozek ere eman zuen. Urte batean. Berak ematen zuen aurretik. Eta gero nik eman nuen urte betez. Eta horren urtean, proposaten egin humano bazterratik. Bale. Osea, bakoitzak urte ezberdinetan egin ondoren, elkarrekin emateko aukera. Eta hori esan zaila. Bai, hor teoria bat geneukan Koldo eta biok, eta zala, aukeratu zuen argazki bat, ikastaroa anuntziatzeko. Txarra zan. Baina, bueno, osea, eta, hori, horregatik esan atera. Koldoren argazkiagatik. Gero egin nuen Michelena ere, bai, Michelena ikastaroa, eta ikuste dut ostera, osea, irakasle izan eta gero ere berriro hori gertatzen zaigu, Eta Santi Salvadorrena, eske mordo bat egin ditu. Karo, egia, bai, ze ondo. Ikasle eta irakaslea izan da,
Ze aholkua emango zenioke, edo ze aholkuak emango zenizkioke zinemagintzan, edo hobeto esan da, dokumentalgintzan hasten ari diren gazte edo helduei, zergatik ez? Larrotxen erekiko edo orokorrean? Ez, orokorrean, bai. Larrotxen ere atortzeaz gain. Bai. Nik esango nuke, lehenengo, egitea. Osea, beti egiten ikasten dela. Eta hobe da, mobil batekin eta programa txungo batekin filmatzen eta editatzen hastea. Ezakit, ekipamendu handi bat eta Laguntza, askotan aitzakiak bilatzen ditugu, ez gauzak ez egiteko. Bai, eta batzuetan medioak ez dira importanteak, momentu batean bai, benetan denbora eskitzen badiozu horri eta profesionalizatu nahi badezu, momentu batean igual medioak ere garrantzitsuak bihurtzen dialako, baina hasten ari zarenean, nik uste garrantzitsuena dela denbora dedikatzea, asumitu behar dezu denbora asko galduko dezula, probatzen, experimentatzen, hori ez dela denbora, zure buruari denbora galtzen utzi behar diozula, egitea dela garrantzitsuena, eta hori eskura dakasunarekin, bestela askotan blokeatu egiten zara, nahi dituzulako ez dakitzen medio eta zaude ez dakit zerren zai, eta horrek gelditu egiten zaitu, eta importantea da hori egitea. Esango nuke baita ere potentziatu behar dezula disfrutatzeko gaitasuna, ez dakit, sorkuntzarekin askotan, sufrimendu asko ukitzen duzu askotan, eta zure buruak insegurtasun asko, eta oso garrantzitsua da bilatzea gozatzeko moduak egiten ari zarenarekin, bestela momentu batean zentzua galtzen du lanak, ez? Eta ez dakit nola esan, nik horren beste urte badaramatzat hau egiten, da ondo pasatzea lortzen dudalako, prozesuaren parte batzuetan, gero beti egongo dira momentu txarrak, baina jolastea importantea da, ondo pasatzea, baita ere, lehen esaten unarekin lotuta, ez dira behar medio oso handiak, eta ez dira behar kriston profesionalak zure inguruan. Importanteagoa da zuz eroso sentiarazten zaituzten pertsonak eukitzea inguruan, eta igual nik askotan baria los librosen, nire ez bari ematen dio mikrofona, heldu eta jazta. Ez zun super ondo grabatzen, baina igual konfiantza eta lasaitasun giro bat sortzeko importanteagoa da zure aizpak grabagailua heltzea, naiz eta igual gero soinua erdipurdizkoa izan, ez dakitze sonidista eramatea baina zu urduri egotea, ea pendiente egotea sonidistarekin eta aktorearekin eta tentso sentitzezulako norbaitek epaitu egiten dula zure lana, baita ere hor jakitea hori medioak profesionaltasuna ez dira gauzarik importanteena. Duela gutxi entzun nuen Tilda Swinton da, aktoresa bai. Tilda Swintonen elkarrizketa bat, eta esaten zuen berari ezakit, urteak eta urteak behar izan zituela berak asumitzeko amateur bat zala. Eta asumitzea hor sentitzen zala eroso, ez zala teknika aktoresa bat, ez zala beste leku batetik lan egiten. Ikusi non dagoen. Baina eta berak esaten zuen beti apuru asko ematen diola ez dulako interpretazioa ikasi, orduan batzutan ezakala ez da lenguaia bere profesioari buruz hitz egiteko. Eta konplexua asko ukizula horrekin urte askotan zehar, eta asumituzunean benetan bere lan egiteko modua amateurraren azala, bere buruarekin asko zerosoago sentitu zala. Eta esango nuke
ez dakit, badago jendea oso teknikoki oso virtuosoa dana, eta horiek igual modu hori oso ordenatu horretan egin behar dutela lan, baina egon daitezke lan egiteko era asko. Eta nire esperientziatik nik esango nuke ere hor, ez dakit. Importantea dela hori, gustora egotea. Guztiarekin, ez bakarrik zinarekin. Lana, orokorrean, bestela bizitza, bai, eske ordu asko sartzen ditu egunean lanean, eta bizitzan. Orduan, komeni da alik eta, bai, eta posgarriena izatea. Baina bukatzeko, konta guzu, zertan zabiltza? Turkizuneko proiektuak, zer daukazu eskuartean, badakigu gauza askotan zabiltzala, ze zuzendera izateaz gain editore lanetan ere biltzen zarela, baina hurrengo hilabete urteak nondikan bidaiatuko duzu? Badaukat orain, nolabait esan dudan guztia lurrera botatzeko. Pues Hollywoodera noa, fikzio bat egitera. Lehen aldiz nire bizitzan, ez dakit, proiektu formalago batean nago hasi naiz lanean orain. Da, dokumental bat da, baina dokumental hibridoa, orduan badu fikziozko parte bat, aktorekin, gaina fikziozko parte hori epokakoa da, osea, 1945koa, ez da oso antzinako, baina ez da gaur egungo gauza bai. Historio bat. Orduan, eskatzen du bai aurrekontu handiagoa, a los libros y a las mujeres kantu azkenean oso alde horretatik oso pelikula xumea izan zen, eta alde horretatik ere flexibilidade handia eduki nuen, eta kasu honetan, behar da infrastruktura gehiago. Claro. Eta horrek eskatzen du, gidoi itxiago bat eukitzea, nahiz eta dokumentala dan, eta parte bat irekia egongo da bukaera arte, baina dena askoz txukunago eta detailatuago aurkeztu behar dezu, zuk zeuk ere gauzak asko zargiago euki, eta hori da proiektu bat momentu hondan garapen fasean dagona, ja nahiko aurreratuta. Horrek esan nahi du baia da gidoi aurreratu bat dagola. Esan nahi du naiz eta aktoreak euki, aktoreak kasu honetan ere badira pertsonaiak. Pelikulak fikziozko partean aktore bezala aritzen dianak, dokumentalean euren bizitza, eguneroko bizitzetan erakutsiko ditut. Orduan, aktore pertsonaia biek oraindik dazkat, edo ez dut erabaki definitiboki zeintzuk izan dien, baina topatu ditut bi enkajatzen diatenak, eta eurekin lanean hasi naiz, lehenengo frogatxo batzuk egiteko eta ikusteko benetan aurrera egin dezakegun. Eta esan nahi du teaser bat filmatu detela, aktore horiekin pixkat probatzeko. Eta gero esan nahi du, nabiela orain diru laguntzaetara aurkezteko txostenak prestatzen. Eta ez dizut kontatu zertaz doan historia, inoiz, Unai? Mendik kanpo, ez dizut kontatu? Ez. Bale, nahi ez du kontatzea zertaz di joan? Kontatu daiteke? Kontatu daiteke. Kontatu daiteke. Bada, nire aitona italiarra, Sebastiano, egon zan Bigarren Mundu Gerran, 2 urtez, 43-tik 45-era, Hamburgoko hirian lan esparrutan preso. Esklabu bezala lanean, naziek harrapatuta. Eta hori, gerra, Hamburgo liberatu zutenean, zorionez bera bizirik zegoen oraindik, eta bizi iraun zuen, 2 urte horietan, eta hiria liberatu zutenean, bueltan bidali zuten etxera. Bera oso gaztea zen, garai hartan, 24 urte zeuzkan. Eta hori etxera itzuli zen, oso kondizio txarretan, 39 kilo pixatzen zituen, gaixorik zegoen,
Baina, bueno, oso tipo fuertea zan, eta pixkanaka sendatu egin zan, nire amona ezagutu zuen, ezkondu zan, seme alabak zituen, tipo oso humila zan, nekazaria. Eta bere bizitza, osea, hortik aurrera, bere bizitza osoa herrian pasatzuen oso bizitza simplea. Eta bera kontatzen zituen gauza asko, oso presente uki zuen bizitza osoan Alemaniako esperientzia, eta asko kontatzen zuen, pasazun gozea, bortizkeria, beti oso pazifista edo izan zen, hortik aurrera, beti esaten zuen, gerrak eta estremoak oso txarrak diala, eta bueno, eta seme alabei, hori gauza asko transmititu zizkien esperientzia hori. Baina, hil zanean, deskurritu genuen gauza bat, berak sekula kontatu etzuna. Eta zan, bere gauzen artean, bazegoela maitasun gutun bat, emakume aleman batena, Edith, deitzen zana. Eta gutuna idatzita zegoen, ere aitona Hamburgon zegoen azkeneko hauean, eta zan maitasun gutun bat, bera agurtzen, oso gutun ederra, emakume honek eskerrak ematen dizkion, eskaini dion maitasunagatik, eta bueno, oso gutun unkigarria. Eta orduan pelikula gutun horretatik abiatzen da. Eta hori, lehen esaten duen moduan, pelikula fikzio baten modura hasten da, bi pertsonaia hauekin, ez? Bastiano, Hamburgo, 45ko Hamburgon lan esparru batean preso dagoena lanean, baina ja, gerraren bukaera aldera nahiko libre ibiltzen zian presoak ere, osea, euren lan orduak betetzen zituzten euren lanpostuan, gauean tokatzen zitzaien esparruan egiten zuten lo, baina gero bazeuden hor bitarteko ordu batzuk nun hiritik libre ibiltzen zian. Orduan, nire hipotesia da Edith hor ezagutuko zula. Akaso, agian lanpostuan, ze gero bai ziguruz zer ikertu dugu, ez dugu asko deskuritu, baina deskuritu dugu ofizinista zala. Orduan, agian Sebastiano preso moduan lan egiten zuen enpresarietako batean, Edithek egiten zuen lan sekretaria bezala, bulegoan, eta igual hor ezagutu zian, ezakit. Osea... Eta dokumentala ikerketa bat da horren inguruan, osea, sartuko zea hor edo hori ja egina dago iritsi zareten punturaino, eta dokumentala dira elkarrizketak eta horrelako gauzak. Dokumentalean, ikerketa ez da horren beste ikusiko, agian elementu batzuk bai, baina nire asmoa ez da bilaketa kontatzea. Alde batetik ere, agian ez daudelako horren beste elementu bilatzeko, ez? Honez, bai, orain esfortzu bat egiten nahi naiz. Magun topatzen duzula dit honen biloba, eta biziri dago, eta ezagutzen dula ere, aizu, bai... Claro, bueno, horretan, hori paraleloki idazketarekin batera ere bilaketa hori egiten ari gara. Orduan, bueno, topatuko bagenu norbait eta batean hor, batelian interesgarri bat azalduko balitz, seguraski horrek pelikula aldatuko luke. Baina momentu hontan, ez dago kontemplatuta, nik nahi dut jakin eretzako importantea dalako pelikula idazteko, ahalik eta informazio gehien eukitzea. Baina ez dut uste, agian nire asko gustatuko litzaidake Edithen argazki bat topatzea. Baina igual ez da importantea niretzako erakustea pelikulan nola iristen nahi zen argazki hori topatzera bezik, eta Edithen aurpegia ikustea, agian, ez dakit. Aukera bat izan daiteke. Baina ez, bigarren parti honetan, momentuz planteatuta dagoen moduan, bai, kontatzen da pixkat familiaren historia eta nire aitonaren historia, baina batez ere, lehen esaten dizun moduan, aktoreak, Edith eta Sebastianoren paperak egiten dituzten aktoreekin lan egin nahiko nuke nire aitonaren papera egiten duen pertsona migrante bat izatea, ere bai, orduan nolabait iraganaren eta gaur egungo egoeraren artean bai harreman bat sortzea eta baita ere diferentziak ikustea. Sebastianok
azken Hamburgon egon zen azken fasean okindegi batean egiten zuen lan, ze guk imaginarioan dakago lan esparruetan zeudenek egiten zutela lan industrian, baina ez zan bakarrik horrela, behartzan langileak behartzian gizonezkoak frentean zeudelako, orduan egiten zituzten, enpresa pribatuek ere, eta enpresa oso txikiek ere eskatzen zituzten presoak lan euren negozioetan lan egiteko. Eta eukizun lan asko eukizitun, bai industrian, bai gero kaleak garbitzen, eskonbroak kentzen, eta azkeneko lana okinarena izan zen. Orduan gustatuko litzaidake gaur egungo hemengo okin bat obradoreetan, batez ere migranteak gaude, ez dakit nik ez nekien, baina orain pixkat ikertzen egon naiz, eta bueno, gure ogia oso neurria handi batean migrantek egiten dute, orduan gustatuko litzaidake topatzea gaur egungo ekin bat, kanpotik etorri dana, berak ere bidai, kontestua ezberdina da, hemen ez dakagu gerrarik, baina baita ere... paralelismo bilatzea, ez? Gustatuko litzaidake baita ere hori hortik egitea. Saiatzea ulertzen Ediz eta Sebastianoren artean zer gertatu zen, bai gaur egun dazkagun datu objektibo historiko gutxi hoiekin, baina baita ere gaur egungo pertsonen esperientziatik saiatzea esperientzia hori ulertzen. Ja, bueno, interesgarria. Ordan oso luze, ez dakit nola kontatu... Bueno, egin beharko duzu pitxinak hori 5 minututan, Así que... Bai, burura etorri zait pixka, ez du zer ikusirik argumentalki, baino Moriartytarrek egin zuten, ikusita izango duzu, urrezko eraztuna nahazten ditula ez? Urrezko eraztuna da esperimento bat, Garainok zuzentzen dula, 3 hizkuntzak erabiltzen dituztela film labur batean, dokumentala, fikzioa eta animazioa. Historia bakarra kontatzeko. Eta, esperimentua da. Baina, ederra. Urrezko erantzuna. Urrezko eraztuna. Ikustu YouTubeen dagoela. Igual, Moriarty webgunean igual ikusai dago. Ondo dago. Hauxe da dena, oraintxe daukazu, ez dizut denbora gehiago lapurtuko, zenmendik gutxira zure ikasleak etorriko dira. Oso ondo, ederra, mila esker hemen izateagatik. Zuri, unai. Deituko izugu, aurrerago. Pelikula bukatzen duzunean, etorri Sebastiano eta Edith buruz hitz egitera. Eta mila esker, hurrengo arte. Mila esker zuri.